Pupu eta Lore, bizi-bizi. Kirola. Kirol diziplina asko daude. Airekoak, urpekoak, elurretakoak, baita individualak ala kolektiboak. Marimok esaterako, taldeko kirolak ditu maite, bereziki futbola. Gola! Marimok gogoko du futbola. Tutua jantzi eta buelta, amarena baleta. Osaba porrotx, igerilari txukuna, balea biboteguna. Zapatillak eta gona, mendizalea da amona. Elurra, eskiatzera doa lagun zakurra. Heldu nire eskuak eta nik zure hankak, gora zirkuko akrobatak. Eta igandeetan denok batera, paseatzera. Taldeka edo banaka, kirola praktikatuz gero, osasuntsu mantentzeaz gain, gozatu ere egin daiteke.